aldaketa pilo bat egon dira. Batzuk fisikoak, errazenak direnak ikusteko, ezta? Hemen badaukat nire aurrean patioa, eta gogoratzen dut soruan zeuden kuadroak nire garaian, zenbat zauri egin genituen kuadro horiekin. Zubi eraikina, pabilloi berria, egia esan fisikoki gure ikastetxea aldatu da eta hoberantz nik uste. Eta beste hobekuntza batzuk izan dira sakonagoak, nire ustez garrantzitsuena. Bat esateko aipatuko nuke gizarte aldaketen ondorioz nire ustez gure ikasle tipologia ere aldatu da. Aniztasun handiagoa daukagu gaur egun gure eskolan, gure ikastetxean, eta nire ustez horrek badakar gure errealitatera aberastasun sakona, ezta?